Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, atzo gauean jokatu zen, eta ofiziala da, Euskal Selekzioak Espainiakoari irabazi dio. Azkenean gertatu da, Zestapuntako Nazioarteko Euskal Pilota Federazioak antolatutako txapelketa abian da, eta atzo gauean, Aritz Erkiagak eta Iman Lopezek 15-11 eta 15-9 hartu zituzten mendean Erik Mendizabal eta Gorka Mugartegi. Azken gauean emakumezko Euskal Selekzioak Espainiako selekzioaren aurka galdu ondoren, atzo gizonezkotan garaipena lortu zuten. Ofizialtasunerako lehen aurrerapausoak hauek dira. Gure selekzioa partatzearen leia, Euskal selekzioa nortasunaren deia, gure selekzioa munduari begira, Euskal selekzioa gureak dira, gure selekzioa darenaren isla da, Euskal selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri gorri da berde, gu Euskal selekzioen alde. Jokoaren posata, armainen zirrara, biak elkartzeko. Tira, Euskal Selekziotik ikurrinari buruzko efemeride batera egingo dugu salto. 1984ko ekainaren 6an, Joseba Elosegik Espainiako Armadaren Madrilgo museotik frankistek 36ko guda trofeo gisa erakusten zuten Itxarkundiaga gudarien bataioiaren ikurrina berreskuratu zen. Ikurrina Enseñas del Bando Republicano durante la Guerra de Liberación taldearen barnean erakusten zuten. Senataria zenez, instrukzioko epaitegiak senatuari erreguzko bidali behar izan zion, baina 1985ko iraiaren 4an erreguzko batzordak ezetz esan eta ezin izan zuten epaitu. Elosegik ikurrina Armadaren museoan egon izan aurretik ere salatu zuen, baina inorketzuen kontuan izan beraz, egin beharrekoa egin zuen bere kabuz. Azkena zaitu taixian, amargazteren lerdena, makila luzez bidian. Mendibitxidor berdiok, harin ordu askantari, dana emon bihar jako, maikedan askatasunari. Dana emon bihar jako, maikedan askatasunari. Eta Madrildik Bilbora egingo du berriro. Duela 57 urte, 1918ko ekainaren 6an, Bilbon greban zuden Firestone enpresako ehunka langileek Banco de Bilbao banketxa blokeatu zuten goiz osoan. Banketxearen bulegoan ilara luzeak sortu zituzten langile bakoitzak 100 peseta inguruko kontu korronteak zabaltzeari ekin baitzion, alik eta balio txikieneko txamponak erabiliz. Hala, lehiatila batetik bestera ibili ziren langileak peseta gutxi batzuk kontu horietan sartu eta ateraz. Bankua enpresaren akziodunetako bat zen, eta enpresaren krisiaren erantzungile egin zuten, etekin falta argudiatuz soldatak igotziari uko egin baitzion. Labeak oso itzaldu eta protesta bat egitera, mailu burdinak bota ditugu hantxe bertan bazterrera, ez duguna berriro ere toki hartara lanera. Aldarrikapenetik aldarrikapenera egingo dugu salto 1976ko ekainaren 6an beldurraren aurkako martxa hasi zuen James Meredith ekintzaileak arrazakeriaren aurka eta Amerikako Estatu Batuetako beltzen eskubide zibilen alde. Memphis hiritik Jacksonera joatea zen helburu, baina martxaren 2. egunean arrazista batek tiro egin eta zauritu egin zuen. Meredith bizirik atera zen ordea. 15.000 lagun batu ziren martxan zehar. Hilketa saiakera hartako argazki ezagun bat historiarako geritu zen. 1987an Jack R. Thornellek Pulitzer saria irabazi zuen Meredith tirokatu berri lurretik arrastaka zegoela atera zuen argazkiarengatik. I once heard say something that touched my heart, and it began this way. I
Pulitzer saria aipatu dugula, gaurko egunez jaio zen Richard E. Smiley, estatubatuar kimikari eta fisikaria, ez zuen Pulitzer saria irabazi, baina bai kimikako Nobel saria. Nanoteknologiaren aintzindari nagusitako bat izan zen, Smileyk bukibolak edo fuleneroak izeneko karbono molekula bereziak aurkitu zituen 1985. C-60 karbono molekula esferikoak hain zuzen. Bukibolak nanoteknologiaren garapenerako funtsezkoak izan ziren, eta geroago nanoodiak eta materialen ingenieritzan izan zuen eragina oso ondi izan zen, gero kontatuko dizuet gehiago nahi baduze. Major Tom, ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Eta Nobel saria irabazi dituen arren, saridun askoren erreferente handiena izan da George Orwell. Gaurko egunez argitaratu zen 1984 eleberri ezaguna. Sorutako istorio distopiko honetan, anaia nagusiak dena kontrolpean duen gizarte autoritarioa deskribatzen du. Sezbeko erregimen stalinistaren kritikatzat hartu izan da, Orwell troskista baitzen, hala ere bere azalpenetan totalitarismoaren implikazio intelektualak parodiatzen zituela adierazi zuen Orwellek. Bigarren mundu gerran zehar kazetari gisa lan egin zuen propaganda naziaren aurka, masa kontrolaren aurka eta hizkuntzaren manipulazioaren aurka. Can't you see the writing on the wall? Democracy lays trampled on the floor. You better believe that, hell yeah, I'm confused for sure. What I thought was the new millennium is 1984. Mr. Orwell from the grave, adding fresh into the page as the young president declares an endless war. Welcome to 1984. Bigarren mundu gerra aipatu dugunez, gaurko egunez 1944an Normandiako lehorreratze famatua gertatu zen. Overlord operazioaren baitan izan zen. Overlord bigarren mundu gerrako mendebaldeko fronteko operazio militarra izan zen. Alemaniak okupaturiko mendebaldeko Europako herrialdeak askatzea helburu zuena. 150.000 soldadu aliatu lehorreratu ziren Normandiako hondartzan, eta lehen egunean helburua lortu ez zuten arren, abuztuaren 30an Alemaniarrak Sena ibaiko haranetik erretiratu zirenean Overlord operazioa amaitutzat eman zuten. Goiuri aire onartu behar dizuet 40 urteak pixu xamare hasi zaizkidala, Nahiko, ostiral zamatxua daukat, baina tira, saioari ekin beharko diogu, ostirala da, eta nire zamak alde batera utzita, tira, eguraldi ederra dugu, eta entzulek, ez daukate errurik eta ardurarik nire 40 urten pixuaz. Eguraldi ederra da eta saioa ere ederra izango da. Gaur, denetik izango dugu, edo behintzat saiatu egingo gara. Garazi Soliz izango duguran zaintzaren inguruan izketan. Aralarko San Miguelgo kapellana den Alfonso García Handiarekin ere egongo gara. Bertako ate berriak etxera itzuliko dira albaolan egin dituzte eta erromesaldi bat eginez eramango dituzte santutegira. Eta lubakian podcastaren 4. saioa entzungo dugu gaur. Pablo Zurutuza aizpea otagerekin elkartu dorengoan. Amaitzeko Arkakusoren tartetxoa egingo dugu. Gure galdera mitikoetako batekin gertatutako zerbait kontutu behar romen diguztak ego oso ondo zer esan nahi duen. Entzuleok gaur ekainak 6 ditu eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon? Egunon.
Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 986 garrena du, goizak 10:17 minutu, ekainak 6 ditu gaur, gu 3 gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean. Gabezia lau paret ez duen artean, gure aurpegiak beste batzutan bilakatzean, ezin dut ahaztu urteek idatzi duten dena, baina Goizeko 10:19 minutu eta guk maite duten tartean murgildu behar dugu. Ni maite mindutan hau Sara Zurzaren bi musu kantu honekin. Zerua ukitzeko garen Baina gauza gehiagore maite ditugu eta Aire Maia Manterolak kontatu beharko digu ze maite duen. Bai, bueno, nire gaurko maite dute ezak zer da. Azken aldian asko etxe pasatzen da, seguru jende asko pasatzen zaiola, guain sare sozialen gorakada honetan. Etengabe TikToken errezeta ezberdinak atatzen eskit. Eta orduan piba motibatzen naiz, da, erresa emateu, goxua atakoa, seguro, oza, erresa da, ezin da txarratea. Eta, bueno, aste honetan saiatu naiz pare bat errezeta egiten, eta ez da atea. Ez atea. Eta, keston amurra matit horrek. Ez da egin duna esplikau. Emateula hain ondotako ala izala hor, 2 ordu dedikatzezkezu berdurak ondo moste, arroz meloso nahezuin, petxugakin, keston pinta, keston erresa da. Eta ez da ateatzen. Eta keston amurra matit. Eta hori da nire gaurko... ez dakit, desagoa esango duz. Nik uste asko gertatzeala, eta guain TikTokeko zea honekin da. Tortilla patata bat nola egin da, kristona, eta gero zuazte zaitxen da, ez da ateatzen, ez da ateatzen. Faktore asko daude sukaldean, zartagien kalitateak, sua ze temperaturan jartzen duzu, zein unetan, ze hori askotan ez dute azaltzen, esaten dizute. Hau, bota hemen arrautzak eta hau ez dakiz zer, eta labera. Eta labean ez du jartzen, ez dizute azaltzen, agian, eta produktua. Baina, zeinek azaltzen dizkizu errezetak eta gero etxean atera egiten dira? Carlos Arginanok. Hori gira. Carlos Arginanoren jarraitzaile denek, jarraitu eta gero kozinatzen dutenek, esaten dizue, eske Arginaroren horrena da, entretenitzen zaituela, baina errezetak egin daitezke eta ondo ateratzen dira. Eta ondo azaltzen ditu. Bai, oso ondo azaltzen ditu. Igual TikTok gutxi eta Carlos Arginano gehiago. Bai. Arginaro ja modernizatzen nahi zigu, eta ja txiste matxistak ez dituiten asko, eta pixkanak gai da. Bueno, atzo tuerkin egitera joan zen Pablo Motosenera, Bai, nik anekdota dakat, jonintzala psikoteknikoa ateatzea zarautzea. Eta Carlos Zeon, omen daka arma lizentzia, daka barkoa, daka kotxea, eta aizan hor, psikoteknikoa egiten danantzat. Carlosek dena dauka. Bai. Jo, eharra. Bai, baita pirolizia ere. Goiuri zein da zure maite dut, Ja, kasi kantatzen hasi naiz. Guri zein da zure maite duta kontatu iguzu, Goiuri zein da gaurko zure maite duta. Begira, atzo osteguna zen,
eta kalera atera nintzen arratsaldean, lagunekin pote bat hartzera. Eta orduan konturatu nintzen, iruditu zitzaidalako ohikoa baino jende gehiago zegoela. Eta orduan pentsatu nuen, egia da, unibertsitaterako sarbideko azterketak bukatu dira. Eta orduan parrandan daude, hemen ikasle guztiak. Eta orduan, ni joan nintzen askotan joaten nahi zen taberna batera, bertan ostegunetan, trago eskatzen duzu eta pizza zati bat ematen dizute. Pizza potea egiten dute. Eta antxen nengoen nire lagunen trago guztiekin, eskuetan, pizzaren zai, eta jende asko zegoen taberna, baina jende asko. Eta nien nengoen hilarako lehena. Eta ez dakit zergatik hasi nintzen nire garagardo botiatxotik edaten konturatu gabe, konturatu nintzen, baina ez nuen ondo pentsatu, beste botiatxo bat nuela eskuan, eta orduan nire boteiaren trago bat eman nuenean, beste boteiaren zerbeza nire gainera erori zen. Nola etza konturatzen? Ez, buru ez egin nuen, kontua da, sekulako momentu erridikulua izan zela. Lotxa. Ze, jende asko dago zuri begira, eta zuk gainetik bota duzu, garagardoa, baina oso era gaina, tuntunean, eta orduan nik zer egin nuen, barre asko egin nuen, eta orduan jendeak barre egin nuelako, jendeak barre egin zuen, eta barre egin zuen nerekin. Eta orduan etzen nahi momentu erridikulua izan zen, nien itzen lotxatu, eta nitzen hasi gaizki pasatzen de, amaze gaizki dena, baizik, eta barre egin nuen, eta jendea pox-poxik, eta denak barrez, eta une hori gustatu zitzaidan, eta orduan nire gomendio hemendik, nire maite dutean, egin zazue barre, hankasartzen duzuenean. Gorkaren maite duta da, asteburuan Bergarako Jaixak gaur gure esku dago bihar eta etzi eskola txikien festa ezki ditxason zenbat lan. Gaur lau saio bakarrik eratzen dira 1000. Akaso kontatuko dizuego azatxoren bate gehiago. Bagoaz aurrera, nire maite duta da, atzo nire urte betetzea zela eta nire izebak WhatsApp audio bat bidalizian esan zian, ino telefono zetzaitu da rapatuko, baina WhatsApp audio hori bukatzen esaten aizu eta asko maite zaitut. Ostras, 40 urte, eta lehenengo aldi izebak esaten diala maite zaitut. Eta oso polita irutu zitzaidan, eta bueltan erantzun nion, ze honai izeba, hau esan diazula, ze nik ere asko maite zaitut. Eta igual ez diogu inoiz esan elkarri, bintzate momentua iritsi da, eta egin genuen, eta horrek ematen dit poza. 11:24 minutu segituan, Garazi Solisekin, hariko gara mentxe bigarren kafean entzuliok, eta nik agur esango dizuet, baina Goiuri eta Irekin utziko zaituztet Goxo eta Txukune. Zenak bihar aldatzen segi bezala baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Keep calm and bigarren kafea. Zaintza jarriko dugu erdigunean datozen minutuetan bigarren kafean. Norberak bere burua zaintzea, ingurukoak zaintzea, zaintzan dihardutenak zaintzea. Gizarte modura erronka ugari ditugu eta izango ditugu datozen urteetan alor horretan eta lanketa ezberdinak martxan dira, gizartearen argazki bat egin, errealitate hoietatik ditugun erronkak planteatu eta erronka hoiei aurre egiteko ekintzak planak gauzatze bidean jartzeko. Zabalduz gizarte ekimeneko kooperatiba da alor horretan lanean ari den eragiletako bat. Auzosare ekimenaren bidetik, hainbat herritan zaintzaren gaia lantzen ari dira, eta Zabalduzeko Garazi Solis Wifi gonbidatu dugu bigarren kafera honetaz guztia hitz egiteko. Egunon eta ongi etorri Garazi. Kaixo, egunon, baitazu ere eskerrik asko. Zer moduz gara Garazi? Ondo, hemen zaintzai bueltaka. Laster sartuko gara Garazi, zaintzaren alorrari dagokion galderak egiten, baina elkarrezketatu guztiei saioaren hasieran pare bat galdera planteatzen dizkiegu. Goiurik egingo dizkizu galdera horiek eta esango dizu, azalduko dizu nola funtzionatzen duen galderen kontu honek. Gonbidatu guztiei egiten dizkigun bi galdera hauek, bi dira, baina guk aukeran ematen dugu, zuek nahi badezue biak erantzun, batzuk ausartzen dira, baina bestela bakarrarekin ere konforme geratzen gara. Nik biak botako ditut eta zuk erabaki, bietako zein edo biak erantzun nahi dituzun. Galderak dira.
nola irudikatzen duzu, edo behintzat nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala. Eta bigarren galdera da, ea, imaginatu badatorrela zinema zuzendari bat. Eta esaten dizula, Garazi, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baino, tamalez ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean ikusteko. Bueno, ni galdera hauek enitun espero, Trampa da, bai. Hau da, trampa, bai. Bueno, bat erantzungo dut, ze bi igual askotxo da, baina lehenengoa erantzunez, ni nire hileta edo festa modura irudikatzen dut. Azkenean, pues, nik ere zaintza ere pixkat egunerokotasunean hauan daukat, baina gustatzen zait ere praktikara eramatea ez. Eta zentzu horretan pues, nire ingurukoak zaintzea eta zaintzan oinarritutako harremanak ere ikitzea. Orduan, bai nahiko nuke behintzat, hileta hori gogoratzea, zerbait polita bezala, ez? Azkenean, bidaia honetan edo bizitzaren bidaia honetan, ere indugunaren ospakizun bezala. Oira, Gauza bat esango dizut, Julen. Bai? Gonbidatu gehienek aipatzen digute festa giroan nahi dutela hileta. Gero ni hiletetara joaten naiz eta tristi xamarrak izaten dira ez da festa asko izaten, baina hasten balin bagara hileten kontu hau iraultzen, festaz festa, ez dakit zenbat resak edukiko ditugun, Bai, paranda majo egiteko gaude, baina gustatu zaite, Garazik nola arrazoitu duen bere erantzuna, beraz, hau ere, erantzun honen zakuan sartuko du. Hori da, eta bi galdera hauek trampa ziren, baina jaurrengoak ez dira hain trampa izango. Garazi, zaintza agertu da bainik egin dudan sarreran, zuk ere zure lehen erantzun horretan aipatu duzu. Zaintza geroz eta erdigunean gero eta presentzia gehiago duen kontzeptu bat da zaintza, edo neronik dudan sentsazioa da kaso zaintzaren inguruan gero eta ekimen gehiago ikusten ari naizelako? Nik uste dut azkenian zaintzen krisi batetik gatozela, ez? Eta begi bistan da, oain arte funtzionatu duten ereduak kolokan daudela. Eta horri eman berdi diogula buelta bat, ez? Orduan, nik uste dut egoera honek, azkenean krisi honek eragindula zaintzai refleksio bat ematea, eta behintzat badaude honen inguruan ja martxan ekimen asko buelta bat eman nahi diotenak erronka honi, ez? Orduan, zer dator lehenago, ez? Oioa edo arrautza, benetan ez dakit pixkat ordena zein izango zen, baina nik bai uste dut, azkenen gizarte aldatzen di joan enean, erantzun emateko edo beharri erantzuna emateko moduak ere aldatu behar ditugula, eta zaintzana evidentzia bada, ez? Azkenean birpentsatu behar ditugu orain arte erabili ditugun ereduak. Zuek alor profesionalean diharduzue, honetara dedikatzen zarete ezagutza daukazue, badaukazue, ez dakit egiten gero izegingo dugu, herrietan eta egiten dituzuen diagnostiko eta barren inguruan, baina zuek ikuspuntu profesional horretatik badaukazue alamoduzko sentsazioren bat agian, jendea zaintzaren inguruan, ez dakit gauza gehiago ikusten, hausnartzen hasi den neurri honetan, jendeari mundu berri bat deskubritu zaiola? Nik uste dut baietz, azkenean dialogak hori dakar, ez? Hausnarkete bat, refleksio bat, eta hortaz zaintzarekiko daukagun definizio eta posizionamendu bat ere ikitzea, ez? Eta norbanakotik hasita, ez? Azkenean zu ere, edo gu lanketa hau egiten hasi garenean, zaintza definitzen hasi garenean, gero proiektua ere ikitzeko mismamente, zaintza, hitz potoloa, ez? Hauan egunero daukaguna, baino realmente zertaz ari dira, ez? Orduan, ja behintzat hau kuestionatzen jartzea, ez? Gehiago hautan entzutea, nik uste dut bai eramaten duela refleksio horretara, eta hortaz, posizionamendu batzuk ere ikitzea, ez? Garazi, zuek Zabalduz kooperatiban esan duzu, eta aipatu dugu, auzosare proiektua edo ekimenarekin diharduzuela, konta iguzu, esango du, entzule izango diogu, auzosare.eus webunean dagoela, ekimenari buruzko informazio guztia, baina azaldu iguzu, nondik datorren eta nolako hastapenak izan dituen? Bai, pixkat komentatzen eginenan arira, auzosare proiektua zaintzan erronkai erantzun bat ematea datorrez bakarra, ez ezer, baina behintzat alternatiba bat proposatzera datorrez, da? Orduan, esaten duguna, zaintzen krisi batean murgilduta gaude,
Azkenean, komentatzen genuen bezala, gizarteak azken urte hortan, eraldaketa handiak bizi izan ditu, individualismorako joerak, harremantzeko modu berriak, ez modu digitalean gehiago harremantzen gera, familia eredu txikiagoak, emakumearen laneratzea, gizartearen piramidea ere inbertitzeaz gero eta adineko pertsona gehiago daude, gazte gutxiago, hone guztiak derrigorrez ekarri du zaintzan inpaktu bat, ez? Eta nahiz eta pixkat krisi hau ja atzeagoti bazetorren, nik uste dut pandemiara izan zela pixkat hori evidentziatu zuen momentua, ezta? Orduan, pandemia garaian bai ikusi genuen zaintza eredua krisi galanta edo krisi oso handi batean zegoela, eta hortxe ikusi genuen batez ere zenbat adineko pertsona zeuden, etxean bakarrik bizi zirenak, bakardade egoera oso euskorretan, ez? Orduan, auzosare proiektua pixkat erronka horri erantzun bat ematea dator. Ez? Eta azkenean iten duguna da, edo helburu bezala daukaguna da, inklusio soziohezitzailearen bitartez, adineko pertsonen bizikalitatea hobetzea, ez? Bakardade egoera euskorroietan dauden adineko pertsona hauena. Ez bakarrik adineko pertsonena, gero ikusiko dugunez, badaude proiektuak adintartea ez dela bakarrikan adineko pertsonetan zentratzen, ze bakardade egoera euskorretan azkenean edonor egon daiteke, baino bai esperientzia gehienak batez ere adineko pertsonetan zentratzen ditugula. Orduan, pixkat ulertuta baitare, azkenen zaintzan krisian ondorioak edo pairatzen dituztenak, eta bakardade egoera euskorretan dauden pertsonak, ez dela, edo ez dugula ulertzen arazo individualtzat, baizik eta sozialtzat, pertsonekin ez ezik, komunitatearekin ere lanketa handia egiten dugu. Garazi, ipatu duzu, alde batetik individualismorako joera nabarmendu edo somatu dela azken urteetan, baina hor, beste zentzu bat, beste ikuspuntu batetik pandemia ere aipatu duzu, eta uste du pandemiak individualismorako joera hori akaso areagotzeaz gain, bistarazi zuena bai izan zela bakardaderen, ez? Esan duzula, bakardadean, orduan konturatu ginen akaso uste baino edo pentsatzen genuen baino jende gehiago dauela bakardadean. Bai, hori da. Eta egia da gero ere, kasu batzutan estazionala izan zela edo momentukoa. Esan dut, behin pandemia pasata ere, bakardade egora euskorretan zeuden pertsona horiek, behin ateatzen hasita edo harremantzen hasita, pixkat bakardade egora horiek edo lausotu ziren pertsona edo kasuak badaude, ez? Baina bai izan zen alerta oso handi bat, eta de hecho, herri askoren pixkat motorea edo horrelako proiektuekin hasteko izan dira momentu hiletan azaleratutako egoerak, ez? Azkenean kezka baten ondorio zerbait egin behar dugu honekin, eta udal askoren erabaki politiko bat izan da, horri heltzea. Hori da, ipatu dugu nolabait ere auzosare ekimen honen jatorria, edo non hasi zineten buruari bueltaka eta nola osatu zenuten proiektua, gero alor praktikoa dago, edo nola funtzionatzen duen auzosare egitasmoa, konta iguzu? Bai, azkenean da proiektu bat, 3 ardatz nagusi dituna, eta pixkat orokorrak, ze gero azkenean bilatzen duguna da herri bakoitzen edo kontestu edo komunitate bakoitzean, azkenean malgutasunez herri edo kontestu bakoitza ditun behar eta baliabide eta aukeretara moldatzea, ez? Orduan, gero bagian proiektutan sartzen baga ikusiko dugu, naiz eta azkenean lanlerroak edo orokorrak izan, herri bakoitzen nola gauzatzen den oso diferentea dela, ez? Orduan, batetik daukagun informazio tresna bat, instalatzen dela gizarte zerbitzutan, eta informazio tresna horrek edaten du ja udalak badituen datuetatik. Batetik, erroldatik. Erroldak zer esaten dugu azkenean pertsonak, zenbat urte dazkan, norekin bizi den, nun bizi den, zein demeneko datua, eta bar. Gero, katastroa. Katastroak esaten dugu azkenean etxe bizitza hori, ze egoeratan dagoen, ascensora daukan, ez, oinarrizko zerbitzuak zenbat metrota dazkan. Orduan, horrek ere bere isolamenduan pistak aldizkigu eman. Gero ere bai, gizarte zerbitzutan aber ezaguna den. Orduan, jakingo dugu, aber hartatua dagoen edo ez, ea dependentzia edo valorazioak egina dauzkan, telelaguntza aktibatu daukan edo ez, etxez-etxeko zerbitzua, eta gero baita ere, lanbideko datuak, aber pension bat kobratzen duen edo. Orduan, datu guzti horiek, guk sortutako indikadore bateria batekin astuta, tresna horrek ematen digu pixkat,
hauskortasun egoera posible batean egon daitezkeen pertsonen zerrenda bat. Hauskortasun mailan arabera sailkatuta. Orduan, zatik handa pixkat baliotsua tresna hau? Pues porque azkenean, bakarda egoera hauskorrean dauden pertsonak, dira, izkutuan dauden pertsonak askotan. Ez? Osea, inorrez da juten demandakin oa indikande bakarrik sentitzen naiz, ez? Ez daukagu arazo sozialtzat identifikatuta. Orduan, karo, guk egiten dugun eskuartzea da beti klabe preventiboan. Orduan, egiten duguna da, agian, egoera larritasun batera iritsi aurretik, gur biltzen gara pertsonarengana, pertsonaren valorazio bat edo egoera zein den ezagutzeko, eta pertsonak beharra eta nahia baldin badu, eskuartze prozesu bat egiteko. Eskuartzea beti, klabe relazional batean, ez? Bere inguru naturalarekin konektatzeko helburuarekin. Eta pixkat, beretzako zentzua izango duten, harremanak sortzeko helburuarekin. Orduan, tresna honek laguntzen digu pertsonetara iristen. Baina ez da modu bakarra. Azkenean komunitatean ja baditugu ere agente asko pertsonarekin kontaktuan daudenak. Gizarte zerbitzuak, udaltzainak, farmaziak, medikuak, erizainak, herri bakoitzean agente ezberdinak izan daitezke. Taxistak, tabernariak, X, ez? Azkenean egiten duguna da, aparte komunitarioa ere landu, pertsona hauek identifikatzeko, eta agente klabe hauek izan daitezke gure aliatu, bakarda egoera hauskorran egon daitezken adinekoak identifikatu, eta guk ere zubilanak eginez pertsona hauengana iristeko. Eta hori egiten dugu sentsibilizazioaren bitartez, herri mailan, eta bar. Orduan, gero ja, behin hasten garela ero komunitatean lanean, egiten duguna da, komunitatean auzoan bertan, dinamika zaintzaileak ere sortu, ez? Azkenean, auzoa bera izan dadila pixka bat, agente identifikatzeko eta motore izateko, nola izan gaitezke auzo zaintzaileago bat. Orduan, demagun gaudela, adineko pertsona batzukin lanean, eta identifikatzen dugula, beharko luketela espazio bat, arratsaldetan elkartzeko, eta tertulia bat aurrera eramateko, kafetxo bat hartzeko, baldin baukagu ere sarean, bizilagunen elkartea, eta bar, agian sortu ditzazkegu aukera hoiek, pertsona hauek elkartzeko, eta komunitatean bertan, bere beharrei asera bat emateko, ez? Beraz, esan? Ez, horrela izango zen pixka bat gure erabiltzen dugun metodologia, ez? Eta guztia noski, udalarekin beti elkarlanean, minimo, gobernantza kolaboratibo eredu batenpean egiten dugu. Beraz, esan dezakegu Garazi, nolabait ere badaudela bi prozesu paraleloan edo joan daitezkenak alde batetik, zuk esan duzuna, ez? Adineko pertsona baten inguruan, edo zaintza behar duen pertsona baten inguruan, bakardadean dagoen pertsona baten inguruan, zuek zuzeneko eskuartzea bat egin behar baduzu, egingo duzuela, baina aldi berean badagoela komunitate, kontzientziazio moduko prozesu bat, gerora zaintza sare hori alik eta edatuena eta eraginkorrena izan dadin. Hori da. Gure eskuartza bidirekzionala da, eta paralelo handi joazten eskuartzeak dira, ez? De hecho, bizkat, udalarekin ere estrategia diseinatzen goazen enean, ez? Bizkat, herri handietan batez ere oso zaila da, herri guztira modu batean zabaltzea, ez? Orduan bizkat goaz, pixkanaka, zabor garbitzaia bagina bezala, porzonas esaten dena, ez? Orduan, auzoka juten gera, eta orduan, bakarkako eskuartzak edo pertsonak identifikatzerako garaian, bakarda egora auskurroietan egon daitezken pertsonak identifikatzeko, bagian zonaldeka egiten dugu. Eta informazio tresnak ere laguntzen digu zonak definitzen eta estrategia horiek diseinatzen. Ze tresna honek ere diagnostiko kuantitatibo bat ematen digu, lokalizatuta edo geolokalizatuta pertsona bain dut dauden. Orduan, imaginatu erabakitzen dugula, auzo batean hasi dugula pertsonen identifikazioa, aktibazio komunitarioa, paraleloki auzo horretan hasten dugu baita ere, ez? Orduan, integrazio hori ere pertsonena auzoan bertan emateko, pertsonen inguru natural horretan, ez da? Hor, gero, esan dugu,
nola funtzionatzen duzuen aipatu dugu, baina azkenean garrantzitsuena edo uste dut, zuentzako ere baliagarriena izango dela, esaten dena ez, eremuan bertan lanean jardutea, herri askotan ari zarete proiektua ezberdinak gauzatzen, tamaina ezberdinetako herriak, zuk esan duzu, herri handiak, herri txikiak, errealitate ezberdinak izan ditzaketela. Eskuartean dituzuen herrietan, lanean ari zareten herrien inguruan, horrela esango bagen dizu, erradiografe txiki bat egiteko ez, herri batzuek, errepikatzen ote den patroiri somatzen ote duzuen, tamainaren arabera baute dagoen ezberdintasunik, ze realitatea aurkitzen dituzue? Realitateak oso anitzak dira, ze gaina, guentxo bertan 7 udalerritan gaude Gipuzkoan. Orduan, pixkat, herriak ere ikusten baldin baditugu dira, Orereta, Errenteria bat, Oiartzun, Hondarribi, Hernani, Usurbil, Legorreta eta Zestoa. Herri oso diferenteak dira. Orduan, pixkat proiektuaren helburuak herrika baitare diferenteak dira, eta honek ere asko baldintzatzen du. Demagun, Legorretan adibidez, ez daukagu informazio tresnarik, eta proiektua adintarte guztitara zabaltzen da. Ez dugu bakarrik adineko pertsonekin lan egiten. Oiartzunen, begirada preventibo bat ere oinarri ukita, 55 urtetik gora hasten da proiektua. Edo pixkat zuzendutako perfila hori da. Beste gainontzeko herrietan, Usurbilen ere, hartatzen ditugun pertsonak izango dira, adinekoak eta baitare herrira etorri berriak direnak. Prozesu migratorioak egin dituztenak eta herrian errotzea behar dutenak. Azkenean beste bakardade mota batzuk ere bizi dituzte pertsona hauek. Orduan esan nahi dut, proiektua bera ere herrian baitan aldatzen da. Baina bai egia da, agian desberdintasun nagusia ematen dela hirigunean edo landagunean. Landagunean, agian, zaintza sareak edo kutsu komunitarioari oraindikan badago, edo garatuago dago, agian arlo edo hirietan baino. Baino bai egia da, gero bakarkako esku hartzeak arrankatzerako garaian, gehiago kostatzen duela herri txikietan aurrera eramatea. Zeratikan, denak ezagutzen direlako, eta kotiloa ere badago, eta jakingo dute ez, hau esku hartzen ari da ezitzaio honekin, zerbait gertatzen zaio, eta guztia, ez? Hiri handietan, agian normalizatuagoa dago, horrelako laguntzetara jotzea edo. Akaso, Garazi, ez dakite, adinaren ikuspuntutik begiratuta, zaintza ere jotzen da ez, adineko pertsonen zaintza, beste zaintza batzuk epatu dituzuzuk, migrazioen bidez etorritakoa bakardadean sentitzen dira, dena delakoa izan daiteke, komunitatea sortzerakoan, sarea sortzerakoan, ez dakit, jende gaztea animatzen ote den komunitate horretako kide izatea, sare horretako kide izatea, edota, adinekoen zaintzaren ikuspuntu horretatik, jende gazteak oraindik pentsatzen ote duen, nik zaintzaren kontu oraindik urruti daukat, hau ez doan irekin, eta oraindik ere, hemendik urte bat zuara tokatuko zitakaso, etxean jendea zaindu berri izatea, eta edo parte hartzen ote duen jende gazteak, jende sareak sortzeko presto ote dagoen jende gazte hori ere. Hor realidade ere diferentea da, eta adibidez Usurbilen jende gazte militante asko dago, edo esan nahi, herri mugimendu handia dago. Oiartzun ere bastante herri mugimendu handia dago gazten artean, baina herrian arabera da baita. Nik esango nukena orokorrean da, orokorrean asko kostatzen zaigula komunitateko parte izatea eta komunitateko kontuetan parte hartzea. Ez? Eta orokorrean bizi gara atope denak, lanak gainezka gaude, eguneroko gauze jaten gaituzte, eta bastante daukat ja horrekin. Ez? Eta komunitateko kontuetan parte hartzea, ondokoari laguntzea, eta hori guztia gelditzen da bigarren plano batean. Eta konpromeso handia eskartzen baldin badu akago. Orduan, bai da orokorrean gizarte bezala, hausnartu beharreko zerbait, ez realmente ze gizarte mota nahi dugu, zer nolako bizilagun nahi dugu izan. Ni etxe bizitza batean bizi naiz, nahi ditu nire bizilagunak ezagutu, eta edo zer ekarpen aldiot egin nire auzoari, nire komunitateari, eta nik zerraldut jaso baita ere, ez? Orduan, pixkat gogoetak aratago dijoazte. Askorako mendezaken gaia da, eta uste dut aurrerago ere, etorkizunean bigarren edo hirugarren kafe bat hartzeko gonbita luzatuko diula Garaziri, baina esaten zen horren bide horretatik Garazi, azken urteetan esan dugu, azaleratu edo gehiago bisibilizatu den gai badela,
eta badirudienez, esaten dena, horrelakoetan ez, geratzeko etorri den gai bada, alor bada, beraz, handik edo hemendik heldu beharko zaio, eta leku guztien heldu beharko zaio, beraz, jendeak ere kontzientziazio hori egin beharko du, ez dela, momentu batean egiteko zerre, baizik eta egiturazko gauza badela, gure hartan geratuko dena. Erabat, eske, de hecho, pentsatzen bale badagu zaintzan, zer da, ez? Bizitza sostengatzen duena, eske zaintzari gabe, ez doa, zinora. Eta hau ez da, gizarte zerbitzuei dagokigun arlo bat edo familian gelditzen den zerbait. Ez, eske, denoi dagokigu. Arlo transversalean, arlo politiko guztietan, gehi gizartetik ere, eragile bezala, hirugarren sektoreko erakunde, komunitate bezala, eske behar ditugu gauzak elkarrekin birpentsatu, eta beste modu batera antolatu. Ze bestela, gogorra daukagu. Bai, zalantza izpirik gabe, eta uste dut mezu horrekin geratu behar dugula. Esan dakoa, bigarren kafe edo hirugarren baterako ere ematen duen gaia da, aurrerago izango dugu berriz ere elkarrekin hitz egiteko aukera, martxan dituzuen proiektuak ze bilakerari diren izaten, eta gaurkoz Garazi, auzosoare egitasmoa ezagutu dugu, mila esker Garazi Soliz gurean izateagatik, eta esan dakoa, aurrera gore datozen hilabetetan izango dugu hitz egiteko aukera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugar hau guztiz inoiz itzal ez dadin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Sua, euria, apurtutako egurra, gizon bat eskuekin kuaderno batean ate berriak marrazten, furgoneta bat pasaiarantz, eta esku gehiago, 4, 6, 8, suak suntsitu duena eskuak eraiki dezala. Hor dira 2024ko urriaren 6an norbaitek, nahita, su eman zien Aralarko San Miguelko santutegiko ateei. Santutegian gaua ikarotzen duen pertsona izan zen, sutearen berri izan zen lehena. Lehen uneko tristura gainditu, eta lanean jarri ziren. Non eta Albaolan, bertan eraiki baitituzte ate berriak. Orain, ate horiek etxera itzuliko dira, idi gurdiekin egindako erromisaldi batean. Mundu berri baterako ateak izena jarri dute proiektuari. Ederra, zinez. Eta proiektuain ederra iruditu zaigu, San Miguelgo kapilauarekin hitz egitea erabaki dugula. Telefonoaren beste aldean dugu Alfonso Garziandia, egunon. Egunon. Tira, Alfonso, Albaolatik esan digute, hau ez dela konponketa hutsa izan, errespetua, auzolana eta tolerantziaren aldarrikapena ere izan dela ate hauen berritzea. Zuk ere halaxe sentitu duzu? Bai, noski, azkenean etzen hautsi zutela puskatu zuten objeto bat, puskatu zuten pixka bat, jendeak maite duen zerbait. Eta orduan, zauri horretatik sortu dena da, lan gogo bat, elkarrekin zerbait egitea, eta pixka bat gauean egin zena, orain guk egun argi erantzun nahi dugula, oike. Nola izan da prozesua hemen bai nahastu direla jakintza tradizionalak eta berrikuntza teknologikoak eta nolako izan da prozesua? Bueno, prozesua lehendabizi izan zen hori, kutea, kiskali zutenean
atea, sorpresa mina, eta gero jendea hasi zen deika. Urrengo egunean deitu ziren Xaberragotek, Albaolako zuzendariak, eta esan ez pues, guk nahi dugu zerbait egin, eta guk egurrakin gauzak egiten, atea konpondu nahi dugu, eta izan zen poza handi bat, tristura momentu egiten, olako notizi bat hartzea, izan zen oso pozgarria. Argitasun puntu bat izan zen. Eta hortik argitasun hori hasi da handitzen, eta jendea lanean elkarrekin, eta hemen zegode proiektu ederronetan. Erromesaldia, Albaola Itsaskulturaren faktoriaren tailerreko ateen irterarekin hasiko da, ekainaren goizeko 9:00, San Pedro Eliza zarrean, geldialdi bate eginez, eta handik, idigurdiz, eramango dituzte ateak Astigarragara, eta oinez hasiko da erromesaldia. Hau izango dira, gutxi gora bera, 86 kilometro, okerez banago? Bai, hola, gutxi gora bera, ingo dugu lehendabizi salto Astigarragara, klaro, hango karreterak nola dauden, hobe da, lasai, karretera lasaiagotatik igarotzea. Torun, ingo dugu, hasiera Astigarragatik, eta hortik Bilabona aldera, Hernani Urnieta doain zerkatuz, Bilabona aldera, eta Bilabonan ingo da bukaera, astelenean, akituko da lehenengo etapa, eta gero urrengo egunean, beti goizeko 9:00 izango da ateraldia, Bilabonatik, gero Tolosara arte, han ere, eta hori izango da prozeso guztia, bai. Badakigu, hemen gaia serioa dela eta simbolismo ikaragarri handia duela proiektu honek, baina, esan digute, erromesaldian jaigiroa ere izango dela, ze bertsolariren bat, txistulariren bat ere gerturatuko omen da, ala da? Bai, hor herri bakoitzean, zer dagoen, beti musika pixka da jarri, edo txistulariekin, edo trikitilariekin, edo berso batzukin, eta erira pixkat prestatzen, Azienan, gauza raroa bezala esan ez, gurdi bat, eta jendea, eta hori zer da, eta zergatik. Eta nire ustez, orain jendea didela ikusten, gauz politia dela. Jendea adinenkoentzat gogoratzeko, beren umetako oroitzapenak nolakoa zen bizia, garai hartako garraioak eta hola, eta umeentzat, gauz berri bat ere esanez, ezagutzea, gure aurrekoen ondareak nolakoa zen, eta konpartitzeko denentzat, konpartitu eta festa egin, esan ez da gauz polit bat, eta gero, izen, ez da, mundu berri baterako ateak. Askotan guk egiten dituguna da, ateak itxi, paretak eraiki, eta pixka bat, gauza bat, gure txokoan sartu, eta gure nahi duguna da, ateak ireki. Hau da, simbolismo hori, ez da, ateak irekita, edo nor sartzeko, eta ez dugu galdetzen, zu nor zara eta nondik zatoz, baizik, nahi duzu gurekin proiektu honetan ibili eta egin, eta alde hortatik irekia dago danentzat, hoxe. Beraz, ez da izenik eman behar inun, hemen batu daiteke nahi duena, nahi duen unean. Bai, batez ere hori, herri bakoitzean, herrikoak ikustea, eta umeak, adinekoak ikusi, gatik gauz bat, gero izan behar gauz historikoa, zer egunen batean joaten direnean bisita bat egitera San Miguelera, esango dute, pues nian nintzen, eta nire herritik ate hau pasatu zen, zeharkatu zuen nire herria, eta alde hortatik, gauz hori bai dela historikoa, hau da, historioa, eta gauza gertatzen dira, eta gertatutakoaren lekuko bezala gertzea, polita da. Gati bestela, egitea atea eta jarri kamion batean eraman, eta jarri dugu, eta jazta, ez da, denen artean eginen zerbait. Horregatik, denen artean zen du, denen artean, hau da, Albaola, eta gero hor daude beste talde asko, eta gero udaletxe guztiak horari dira lanean, eta udaltzaingoak, eta bolondresak, eta eskolak, eta ikastolak, hor badire, jende asko lanean, esan ez, honekin, atera behar diogu bere xukoa, ez da, badu bere gauzta, eta polita da, horren inguruan, festa bat egitea. Erromesaliari amaiera emateko, ekainaren 15ean, 12etan hasiko da jardunaldia,
ate berriak jarriz eta ondoren eukaristia izango da Iruñako katedraleko musika kaperarekin. Zer pentsatzen duzu sentituko duzula ate berriak jartzen direnean? Bueno, ni badakit zer sentitu nuen errezutenean, eta hori izan ziren elkarrizketa batzuk edo, eta zer sentitu duzu? Bueno, pues, gauz bat txarra gertatu da, baina beti bada alako hasi bat esan ez, iluntasun honetik argi bat sortu behar da, ez dakit nola, eta da izan zen, eta orduan da, horren momentu hortako tristurari ematen zaion erantzuna da, poz handi bat, poz handia, eta gainera poz bat ez da nerea da denen artekoa. Denean nerea, pues, bai, ni pozinago, baina politena da, poz hau egin duena da banatu. Eta persona askok lan egin dute, zenbat langile eta horregonen diren lanean, zuzenean egon direna lanean, baina gero ere lan horren inguruan bada jende asko, eta batez ere hori garraioa eramaten dutena, hori hiriaren jabeak hor daude buru belarri lanean eta prest gauzak egiteko, orduan da konpartitzen dugun post handi bat, azkenean, hoixe. Bai. Zorterik onena opa dizuegu Erromesaldian, esan bezala proiektu benetan ederra iruditu zaigu. Okerez banago dokumental bat ere egiten aritu dira proiektuaren inguruan, beraz, hori ikusteko irrikaz ere bagaude? Bai, proiektu horretan pensatu genuen, badela historia bat, eta ez bakarrik ateen historia, atearen historia oso ederra da, baina santutegiaren historia, tradizioen historia, baitaren nahi dugu egin, etnografia lana egin, hau da, San Miguelego santutegiaren inguruan bizi izan diren personak hoiei elkarrizketa egin, eta gero hori konpartitu esan ez, gero dokumental hori ikastetxetara, edo beste tokitan, edo zineetan ere, hori ezaguta emateko, Aralarko San Miguel, askok ezagutzen dugu, baina bada jende asko ere, ez duela ezagutzen, eta da modu bat, hori, toki hori aurkezteko, gizarteari eta denentzat. Adi egongo gara, eskerrik asko Alfonso Gartziandia gurekin tartetxo hau hartzagatik eta ea topo egiten dugun Erromesaldiarekin etaparen batean edo bestean. Baiko, Juri, eta San Miguel Arzur esperoan dago, orduan ateak irekita aurkituko dituzu, ate berriak noski. Joango nahi zalantzari gabe, eskerrik asko Alfonso, aurrenera arte. Ongi pasada, agur, aio. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu, minera oitu. Denak ezin du, zein eroso zegoen oroitu. Eta horrela, Erromesaldia egiten iritsi gara goizeko 11etara eta Naiz Irratiko Estudio Zentraletara jo behar dugu azken ordua ezagutzera, egunon, Oñatz Aizpuru. Ez zu, egunon, Oñatz? Orain bai. Bale, ados. Kontatuko dizuego batetik Zunzundegi enpresaren arlokoa ditugula kontatzeko, Nafarroako erakunde publikoaren diru kontua fiskalizatzen dituen Comptos ganberak enpresa eta ekimen ezberdinak diru publikoz laguntzeko sodenak ematen dituen laguntzez eta zehazki Zunzundegi autobus ekoizilari emandako ez atera baitu txostena. 2009 eta 24 urten artean 59 milioi euro eman dizkiola jakitera emandu eta oraintxe bertan itxiera fasean dago dakizuenez Zunzundegi bera. Comptosek ondorio estatu du laguntza publikoak sodenak ematen dituen momentuan, enpresa horretako akziodunei konpromiso batzuk eskatu behar zaizkiola eta krisian dauden enpresei diru laguntzak ematerakoan kontrol zarrotzagoa behar dela izan.
Zunzundegiren kasu zehatz aipatu du, 2023an eta 2024an eman zizkion Sodenak azken laguntzak 9 milioi eurokoa guztira, diru laguntza horiek arrisku handikoak izan zirela dio Comptosek, enpresa bizi berritzeko ahalegina izan zela, baina funts publikoen kudeaketa onari dagokionez ez zela egokiena izan, ia aurrekus zitekelako diru hori galbidera zijoala. Dakizuenez, bestalde, kasu honetan, gaurkoan jakin da, Rafa inguruan laguntza kamioien kontrako erasoak egiten ari diren ISISari loturiko taldea laguntzen ari dela Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministroa. Abu Shabaken banda ezagun eginda azken hilabetetan, Estatu Islamiarrari lotutako talde honek laguntza humanitarioren kontrako erasoak egiten bai ditu. Kamioia daramatena bere egin eta ondoren herrien artean prezio altuan saltzeko asmoz. Palestinar indarrek maiz salatu dute Israelgo armadaren babesa duela honek, aritzen den eremuan kontrola sionisten eskutan dagoelako, talde honi armak eman dizkiola onartu du Netanyahuk, Hamasi aurre egiteko beste urrats bat dela defendatuz. Baina zer du horrek txarra galdetu du ironikoki eta horrek jakin dugu beraz, ISISen inguruko talde hau eta nolabait Hamasen aurka egiteko oraingoan ere Israelen atzapar ilun hori dagoela guzti honen atzetik eta haiek direla nolabait laguntza ematen ari direna. Bestalde gaurko arratsaldeko iragarpen bate, Bakebide elkartek eta bakegileak mugimenduak euren ibilbidea amaitzea erabakiko dutelako, bake iraunkortzeko bidean aurrera begira jorratu beharreko urratsen gainean gogo eta egiteko Euskal Hirigune elkargoaren egoitzan Baionan egingo dute foroa eta jakinaraziko dute azken erabakia 7 aurrera izango da. Gogoratuko zarete 2011ko Aieteko konferentziaren biharamunean sortu zela Bakebidea, Ipar Euskal Herriko hautetsiak eta gizarte zibilen ordezkariak batu ditu konponbide prozesuaren alde egiteko. 2012 urtean abiatu zuen bere ibilbidea eta 2 urte berantago Aieten aleturiko konpromisoan osagarri gisa Baionan izenpetu zuten adierazpena neurri handi batean elkarteren iparorratza izan da. Etaren armagabetza prozesua ez aurrera ez atzera zenean, Ipar Euskal Herriko gizartearen baitan hainbat alorretan jarduteagatik aspalditik erreferente bilakatu ziren, herritar batzuek beste molde batez prozesua burutzeko egitasmoa abiatu zuten eta bakegileak etorri ziren ondoren, bake artisauak ere, etaren armagabetzea laguntzeko, ikusi dute, garaiek aldatu direla, oraindik bide luzea dagoen egiteko arren, bake justu eta irankor baten bidean, eman beharreko urratsak kolektiboki definituko dituztela azken foro honetan, eta euren ibilbidea momentuz behintzat eten egingo dutela iragarriko dute bakebideak eta bakegileek. Hauxe beraz Goiuri kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko Oinatzkuk aurrera jarraituko dugu, ze badakizue, denboraldi honetan Pablo Zurutuzak Lubakian podcasta prestatu digula, etxebizitzaren inguruan pixka bat gehiago jakiteko badakigulako etxebizitzarena arazo larria dela, etxebizitzaren sarbidea urria dela zeharo eta gazte eta ezain gazten arazoa denez, Pablo erabaki du gehiago jakin nahi duela eta adituengana jo du. Beraz, gaur, 4. atala entzungo dugu. Entzun, adi, Lubakian, 4. atala. Gaur, gurasoen etxera iritsi eta karta berezi bat aurkitu dut buzoiean. Izen ipar europearra duen enpresa baten propaganda, zen. Postal formatuan. Estimado propietario, el área en el que reside está muy valorada por nuestra exclusiva cartera de clientes. En nuestra empresa dispondrá de un servicio de lujo en todo el proceso de intermediación. Estaré encantado de asesorarle en el momento en que desee vender o alquilar su inmueble. Ez gara zentroan bizi, ez da aldezarrean ere. Dirudienez, orain, dirudunek luxuzko pisuak erosteaz gain, bada luxuzko erosle bat bilatzen duen jabea ere. Eta bien artean negoziatzeko luxuzko enpresa bat. Luxuzkoa izango da orduan, baten batek jasoko duen eunekoa. Kolpea txikitzeko, San Sebastianen argazki bat jarri dute atzeko aldean. Zuri beltzean. Zuri beltzean da hiria bai. Geroz eta ilunago. Baina ez gaituzue botako. Baina tira, gure gaiera itzulita,
Gaurko saioarekin zerikusia duelako kontatzen dizuet hau. Herri edo hirien prezioen gorakadaz ari gara etengabe. Eta laugarren saio honetan, ari horri helduko diogu. Baina beste ikuspegi batetik. Oraingoan, udaletxe baten perspektibatik ikusiko dugu arazoa. Zer egin daiteke, eta zer oztopatzen da. Ba alda modu errealik arazoari aurre egiteko. Galdera hauek argitzeko, Errenteriako alkatea den Aizpea Otaegirekin hitz egitera joan gara. Ongi etorri Lubakira. Pasa eta jarri eroso. Etxean zaudete. Entzuten ari zaren hau, Lubakian da. Gaur, Aizpea Otaegi. Egun hon Aizpea, nola marrazten zenuen etxe bat txikitan? Pentsatzen dut aur guztiek bezala, hola zerarik volumenik gabeko, marrazki bat egiten nuen, baserri itxurako zerbait izan daitekeena, hola ate borobilarekin, bi lehiotxorekin, normalean tximinitik kia ateratzen zen, eta bidexka bat zaukan, etxeraino iriste zena, baina inguruan ez zegoen, etxea bere soiltasunean izate zen, eta uste dut hori dala gehien marraztu dudan etxe mota, eta guztiok marraztu izan duguna, seguraski. Aizpea Otaegi, EH Bilduko politikari errenteriarra da. Soziologia eta politika zientzietan lizentziatua, Errenteriako alkatea da 2019tik. Errenteria, gune tentsionatu izendatutako lehen euskal udalerria da. Eta lehenengotarikoa izan da ere Espainiar estatua, kontuan hartzen badugu. Ziur nago, inoiz entzun duzula, gune tentsionatuaren kontzeptua. Baina, baldakizu zer den. Nola baloratzen duzu Errenterian duzuen etxe bizitzaren inguruko egoera? Nik uste dut oroar gure herrian eta gure testu inguruan, bizi dugun testu inguruan agerikoa dela emergentzia habitazional bat bizi dugula, larrialdei egoera bat bizi dugula, etxe bizitzari lotutakoa eta hori oso arazo larria dela, etxe bizitza ezinbestekoa delako norberaren bizi proiektu aurrera emateko, ez da. Orduan, ezinbesteko osagai hori hain zaila danean eskuratzen edo irisgarritasun hain txarra duenean, hori bilakatzen da bizitza garatzeko zailtasun bat edo zopo bat, eta nik uste dut hori bizi dugula, jende askok ikaragarrizko zailtasunak dauzkala etxe bizitza eskuratzeko eta beraz bere bizi proiektu aurrera emateko, eta hori uste dut arazo sozial larri bat dela, gure testu inguru orokorrean eta gure udalerrian ere halaxe da. Eta horri erantzuna emateko, jakin genuen duela hilabete batzuk, Errenteria izan zela Euskal Herri mailan lehen udalerria gune tentsionatu izendapenan lortu zuena. Zer dakar izendapen honek? Guk beti nahi izan dugu pixkat espektatibak ere ajustatzeko, azpimarra jarri, neurri bakar batek, eta kasu honetan eremu tentsionatuaren izendapenak, realitatea ez duela irauliko garbi jarri nahi izan dugu, Azkenean etxe bizitzaren realitatea oso konplexua da, osagai asko dauzka, guk uste dugu erpin askotatik heldu behar zaiola eta neurri desberdin asko behar direla nolabait etxe bizitzaren errealitatea aldarazteko, eta beti esan izan dugu baita eremu tentsionatuaren izendapena ez dela gure etxe bizitza politikaren abiapuntua, lehenago bagento zela hainbat neurri martxan jartzetik, eta eremu tentsionatuaren izendapenaz harago bestelako neurri batzuk ere beharko ditugula nolabait etxe bizitzaren realitatean eragiteko, Baina edozein kasutan, etxe bizitzaren eremuan sortu dan tresna berri bat da, duela 2 urte sortu zena, Espainiako lege baten bidez, eta baita ere esan izan dugu behin baina gehiagotan nolabait eskura genituen tresna guztiak baliatuko genituela. Eta, iruditzen zaigu hau bat gehiago dela. Egia da, tramitazio ikuspegitik bere konplexutasuna izan duela,
eta de hecho esango nuke oraindik tramitatzen ari garen zerbait dela, izendapena eskuratu dugun arren, izendapenak berarekin dakartzan tresna batzuk ezin izan ditugulako martxan jarri, oraindik beste erakunde batzuk egin beharreko lana egin gabe dagoelako, baina edozein kasutan, suposatu du alde batetik diagnostiko bat egitea, izendapena eskatzeak berak guri eskatu digu udal bezala diagnostiko zehatz bat egitea gure etxe bizitzaren errealitatearena, eta eskatu digu ere 3 urtetarako plan bat. Eta beraz, bi tresna horiek baditugu, besteak beste, baita nolabait izendapenaren tramitazioak berak eskatuta, oso baliagarri zaizkigunak etxe bizitza politika publiko bat egiteko, eta izendapenak, ibilbide luzea egin du, baina ekartzen duena berarekin da nolabait prezioak, etxe bizitzaren alokairuaren prezioak neurri batean mugatu ahal izatea. Eta, bada neurri bat, esan bezala beste batzuekin osagarritu behar dena, baina interesgarria iruditzen zaiguna. Eta izendapen hori lortzeko ze baldintza bete behar dira? Bi baldintza markatzen ditu legeak, alde batetik zure udalerrian, nolabait etxe bizitzaren prezioak KPI metatuak baino gehiago egin izanagora, eta bestetik zure baliabideen edo familia baten edo unidade konbibentzial baten sarreren 30% baino gehiago destinatu behar izatea etxe bizitzaren ordainketa egitera, ez? Azken finean legeak esaten duena da, neurri gabe hazi baldin badira alokairuaren prezioak, eta hipotekarenak ere hartzen dira kontutan kalkuluak egiteko, neurri gabe hazi baldin bada etxe bizitza eskuragarri egiteko prezioa, nolabait hor badagoela emergentzia habitazional bat, badagoela zailtasun bat etxea irisgarri egiten duena, eta beraz eremu tentsionatu izateko baldintzak betetzen dituzula. Gure kasuan, Euskal Herriko ia herri gehientsuenek bezala, betetzen genituen irizpideak, eta, tramitazio luze baten ondorioz, azkenean, pasaden otsailaren hasieran, Espainiako aldizkari ofizialean, estatuko aldizkari ofizialean, argitaratu zen, eta beraz formalki bihurtu ginen eremu tentsionatu. Esan bezala, hankamotz, alde batetik, legeak berak albidetzen dituen tresna batzuk berehala aplikatu ahal izan ditugulako, edo aplikatu ahal izan direlako, baina beste neurri batzuk behar dute indize bat, bai? Norait prezioen indize bat, Espainiako ministerioak eman behar duena, diputazioek albidatutako edo eskura jarritako datuen bidez. Eta hori da, falta zaiguna, nolabait legeak ematen dituen tresna guztien aplikazioa benetan gauzatzeko edo egikaritzeko, ez? Eta horietaz gain badago egin nahiko zenuketen zerbait, oraindik gaur egun ezin dena? Bai, egia esan, kasu honetan, etxe bizitza legeak eta eremu tentsionatuak albidetzen duena da, alokairuaren prezioi muga jarri ahal izatea, baina jartzen dien muga alokairuan dauden etxe bizitza batzuei bakarrik. Adibidez, muga jartzen die indiziaren arabera behartzen ditu prezioa jartzera, bai, nolabait jabe handien eskuetan dauden etxe bizitzak, eta baita ere merkatura lehendabizikoz edo sartzen diren etxe bizitzak. Hoiek bai, indize honen arabera atera behar dira merkatura. Kontua da, zer gertatzen dan, dagoeneko, alokairu merkatuan dauden etxe bizitza guzti hoiekin. Orain duela 2 urtetik mugatzen da zenbat igo daitekeen, baina kontua da ze abia punturekin hasi ginen, ez? Eta merkatura duela 3 urte edo duela 4 urte, 800, 900, 1000 eurotan atera dan etxe bizitza horretan ez da interbenitzen, prezio horretan ez da interbenitzen, ez? Orduan, hori litzateke interesgarria, ez? Azkenean, etxe bizitza guzti hoien prezioetan interbenitu eta, horiek mugatu ahal izatea, horrek benetan eukiko lukelako inpaktu handi bat, ez? Azkenean, zenbat etxe bizitza daude jabe handien eskuetan, ez? Edo zenbat etxe bizitza dira oraindik merkatuan ez daudelako, ez? Lehendabizikoz alokairuan jarriko direnak. Gutxi dira, alokairuen merkatuan dauden etxe bizitza guztiekin konparatuta, ez? Eta pena da, legeak ez duela beste horietan guztietan interbenitzen. Baina, esan bezala, legeak eta eremu tentsionatuaren izendapenak alokairuan esku hartzen du, baina guk udalok badaukagu ere almena, bai etxe bizitza berria eraikitzeko, bai daukagun etxe bizitza parkea
baldintza honetan egon dadin, birgaitze politikak sustatzeko, badaukagu ahalmena etxebizitza hutsa ere mobilizatzeko, edo badaukagu ere ahalmena etxebizitzaren funtzio erresidentziala edo bizitzeko funtzioa babesteko, ez? Adibidez, alojamendu turistikoak edo etxebizitza turistikoak mugatuz, ez? Orduan, hori guztia ere martxan jartzea ezinbestekoa da, esan bezala erpin desberdinetatik eragin behar zaiolako arazoari, ez? Ja. Gune tentsionatuaren izendapena lortu duen lehen udalerria izan da orduan. Dagoeneko aurrera pauso batzuk eman ahal izan dituzte, baina beste asko emateke daude oraindik. Lehen saiakerak dira hauek. Denborarekin ikusiko dugu tentsionamendu hau lausotzeko zer den nahikoa, baina baita ere zer falta den. Hori galdetu nahi nizun, honetaz gain, badokazue helbururik agian, adibidez, etxebizitza gehiago eraikitzeko, edo pixkat hori, etxebizitza parkea handitzeko? Guk etxebizitza eraikitzeari ez diogu utzi. Egia da hor 2008ko burbuja imobiliarioaren ondorioz urte batzutan askoz ere etxebizitza gutxiago eraiki da, baina etxebizitza eraikitzeari errentarian ez zaio utzi, ez? Nolabait joan da etxebizitza parkea areagotzen, eta de hecho gure diagnostikoak esaten duena da biztanleriaren hazkundea eta etxebizitzarena pareko joan direla edo eskutik joan direla, ez? Eta oraintxe bertan ere errenteria aradoanak ikusiko du, auzo berri bat eraikitzen ari dela, Altzate izenekoa, ez? Herriaren beraren sarreran, eta beraz etxebizitza eraikitzeari ez diogu utzi. Eta datozen urteetan ere etxebizitza eraikitzea da asmoa, injustu ikusten dugulako, gure herrian bizi nahi dutenen nolabait demandari erantzuteko, ezinbestekoa dela etxebizitza berria eraikitzea, ez? Orduan, oraintxe gara justu hirigintza plan berria lantzen, eta bertan ja dokumentu batzuetan onartuta daukagu, datozen 15-20 urteetan, 1200 etxebizitza eraikiko direla, ez? Beraz, eraikitzea ere bada, nolabait etxebizitza politikaren parte, baina garrantzitsua izango da baita etxebizitza eraikitzen duguna, aldan neurririk handienean ere, eskuragarria izatea, ez? Eta horrek eskatzen du, neurri handi batean babestua publikoa izatea. Beste gonbidaturen bati ere galdetu izan diogu. Zaila da politika egitea etxebizitzaren inguruan? Nik uste dut hemen, igual bi elementu nabarmenduko nituzke, ez? Alde batetik etxebizitza politika instituzio askoren eskuetan dago, eta gu udal gisa ez gera nolabait muskulo gehien dugun instituzioak, ez? Diru gutxi daukagu edo inbertsio kapazitate mugatua daukaguna da igual, arautzeko, ez? Gauzak sustatzeko, ekimenak martxan jartzeko ahalmena badaukagu, baina muskulo txikia daukagu adibidez etxebizitza parke publiko handi bat edo desente bat generatzeko, hori noski Eusko Jaurlaritzari dagokio, eta Eusko Jaurlaritzak bere zailtasunak ditu horretarako, baina gure ahalmena, udalon ahalmena mugatua da, hainbat neurri aurrera eramateko garaian, badaukagu kapazitatea bestelako ekimen batzuk sustatzekoa, igual impacto kuantitatiboa handia ez daukatenak, baina, politika municipalean garrantzitsuak direnak, ez? Adibidez, zehatzak jartzeagatik, alojamendu turistikorako etxebizitzak mugatzea, gure eskuetan dago, ez? Eta, milaka etxebizitza dira Donostian adibidez alojamendu turistikora destinatzen direnak. Hor, udalak erabaki bat hartu edo beste, impactu garrantzitsua eduki dezake gure kasuan, errentariaren kasuan, alojamendu turistikoak, oso gutxi dira, baina hala ere, hori eten nahi izan dugu, ez? Aukera hori mugatu izan nahi dugu, kontraesankorra iruditzen zaigulako norabide batean indarra egin, eta gero bestetik indar hori galtzen aritzea, ez? Ekimen municipal asko egon daitezke, baina egia da, muskulo ikuspegitik eta araua sortzearen ikuspegitik, udaletxeetan eta udalerrietan mugatuta da gaudela, eta gero egia da, etxegintzaren esparruan ere interes asko daudela, eta badaukagula kultura bat oso instalatuta dagoena, baita herritarren artean ere, nolabait etxebizitza ondasun finantziero gisa ikusten duena, ez? Eta espekulaziorako eta inbertsioak egiteko tresna bezala ikusten duena, eta nik uste dut hori,
badela deseraiki behar dugun zerbait. Hori deseraiki behar dute instituzioek, deseraiki behar dute herritarrek, ze gure egunerokoan oso presente dago. Ez? Bakoitza beren neurrian eta oso ardura maila desberdinekin, baina nik uste dut ohartu behar dugula danok, ez baldin badugu etxe bizitza nolabait espekulazioaren eremutik ateratzen eta finantza ondasun gisa, ez? Begiratze hori ez baldin badugu ezabatzen, oso zaila izango dela benetan etxe bizitzaren errealitateari bestelako errealitate bat sortzea, ez? Eta alokairuaren prezioa mugatzeko fiskalki legea sortzen ari diren bezala, jabetzarekiko, salmentarekiko, ez? Salerosketaren preziorako aurreikusten da horrelako legerik? Nik uste dut oso desiragarria litzatekela. Ulertzen baldin badugu etxe bizitza eskubidea dela, eta ezinbestekoa dela norberaren bizi proiektua garatzeko, ezinbesteko ondasun edo baliabide bat dela norberaren bizi proiektuak aurrera ateratzeko, ulertzen dut politika ausartak beharko genituzkela, eta politika ausartak egitea bada, bai alokairuak mugatzea edo topatzea, baina baita ere zergatik ez, salmenta prezioak mugatu, ez? Gertatzen dena da, gure gizartea eta gure instituzioak, segurazki ez daude logika horretan, eta begira, hemen Espainiako legearekin lotuta, ez? Alokairuak topatzearen inguruan egiten dan proposamen xumearekin zer nolako, ez? Rebueloa eta zer nolako eztabaidak sortu izan diren, hortik haragoko neurriak proposatuko balira edo proposatzeko aleginean, segurazki sortuko litzateke presio handia eta eztabaida handia, baina baita ere nik uste dut badaudela argudioak esateko, etxe bizitza funtsezkoa dela bizitzarako eta horrek eskatzen duela babestea, ez? Eta instituzioak egiten duten aleginari alik eta errentagarritasun sozial handiena ateratzea merezi duela. Baina, hor, politika eta ausardia batzutan ez doa zeskutik, eta, baina uste dute, bultzatu behar ditugula, ez? Politika ausartak eta benetan bizitzarako ezinbestekoa den hori babestu, erdigunean jarri eta ausardiaz jokatu. Etxe bizitza berria eraikitzea da, diotenez, arazo honetako gakoetako bat. Behintzat, jada eraikita zeuden horietan, ezin bada prezioa mugatu. Etxe bizitza berria hauetako alokairuetako prezioak duinagoak izango dira. Baina zer gertatzen da salerosketarekin? Eta jada eraikita zeudenekin? Alda neurririk esparru honetan. Nola aurreikusten duzu Euskal Herriko egoera hurrengo urteetan? Nik ez dut uste hain justu daukan konplexutasunagatik ez dut uste etxe bizitzaren erronkari edo arazoari bere alakoan soluziorik emango zailanik, ez? Alde batetik gauzak aldatzen koste egiten dalako, denbora kostatzen dalako, gero interes kontrajarri asko daudelako, eta orokorrean etxe bizitzaren erronka ez delako gure testu inguruan mugatzen, oro har Europako hiri handietan dagoen problematika garrantzitsua delako, ez? Eta, baita ere bizitzen ari gara alde batetik konzentrazio prozesu handiak, azkenean jendea biltzen ari da, gure kasuan kostaldean, ez? Lurralde edo eremu batzuk ari dira despoblatzen edo biztanle zuzten, eta beste batzuetan berriz, gero eta konzentrazio handiagoak daude, horrek dakar presio handiagoa etxe bizitza eskuratzeko garaian, gainera gaur egun nolabait erabilera etxe bizitzena ere askoz txikiagoa da pertsona kopuruaren ikuspegitik, ez? Adibidez, errenterian 10 etxe bizitzetatik 3 pertsona bakarra bizi da, eta beste 3 2 pertsona bizi dira. Horrek ere izugarri areagotzen du etxe bizitzaren premiaren presioa, ez? Orduan, uste dut tendentzia horiek konzentrazio gero eta herritarren edo biztanleen konzentrazio gero eta handiagoak eta bizimodu, ez? Individualagoek gero eta presio handiagoa ezarriko dute etxe bizitzaren esparruan, eta etxe bizitza irisgarriago egiteko hartzen ditugun neurri eta erabakiak ez dira horiek baino azkarrago joango. Orduan, ez dut aurre ikusten etxe bizitzaren arazoa epe laburrera soluzionatuko denik, eta uste dut urte luzez akonpainatuko gaituen
problematika edo erronka bat dela. Baina horregatik uste dut ere, hain justu dela ezinbestekoa, erakunde publikoetatik, fokua hor jartzea eta gure lehentasunezko politika gisa ulertzea, ez? Beraz, esperantzarako heldurekoriko daukagu gazteek. Bueno, politika da esperantzarako heldulekua, ze politika publikoetatik uste dut egin dezakegula gure realitatea aldatzeko alegina, eta hortik egin behar dugula ekarpena, naiz eta jakin, eta uste dut realismoa ere beharrezkoa dela, naiz eta jakin beti nahi duguna baino gutxiago lortuko dugula, eta gauzak nahiko genukena baino zailago izango direla, baina politikarik egiten ez badugu, are testu inguru eta estenategi okerragoetara joko dugu. Beraz, egin dezagun alik eta politika gehien, alik eta ausartenak, eta hori uste dut dela bidea. Azken galdera, nola marraztuko zenuke etxea gaur egun? Pixka bat egia esan lehen aipatu dizudan, irudikatze hori oso idilikoa da, baina nire testu ingurutik oso urruti dagoena, errenteria ezagutzen duenak badaki, batez ere etxe handiak, hainbat solairutakoak dauzkagula, baina uste dut hori ere interesgarria dela, komunidadean bizi da jendea, jende zinguratuta, eta baita ere etxe horiek testu inguru bat daukate, auzo bat daukate, elkargunerako espazioak dauzkate, eta uste dut era horretako hirigintza bat behar dugula, ezinbestean etxe bizitzaren premiari erantzuteko, eta gaur egun gehiago errenterian dauden moduko auzo itxura daukaten etxeak, edo auzuneak marraztuko nituzke. Eskerrik asko Izpea. Eskerrik asko zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Now here, thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fuck. Gauza bat kontatuko dizuet, nik gaur goizean, estudio honetan, kaferik ez dut hartu, baina hartu dut kolakao bat. Ordu batzuk pasa dira, Inigok alde egin du, eta Eirek hartu du kolakao bat. Baina bigarren kafea izan adunez irratsaio honek, eta Inigo ez dagoenez, bera izaten da normalean kafe puntua ematen diona, erabaki dugu Sabrina Carpenterren espresso abestia jartzea, pixka bat irratsaio honek bere izenari omenaldia egin eta kafeina zaporea edukitzeko zuek zuen ahotan. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Holy shit. Is it that sweet? I guess so. I'm working late, cause I'm a singer. Oh, we look so cute, wrapped around my finger. Eta ostirala da, ostiral giroa, parranda giroa, Ego Euskal Herrian unibertsitatera sartzeko azterketak amaituta, hau udara dela esan dezakegu. Eta parranda giro horretan gure Marisa Eltxerarik handiena dugu gurean. Iruñe Astiz Larunbear Kakuzu egunon. Egunon, zer moduz? Ondotazu? Bueno, estresatuta. Estresatuta zaude. Sortea maiera, oposaketak. Baino, oporretara joango zara urten? Edo uda osa pasa behar duzu ikasten? Ez. Oposaketak ditugu lehenengo froga dela baztertzailea, baztertzailea esan nahi dut deskalifikadorea, da froga idatzia eta dauzkat 21 eta 22an. Ui, claro, eske gutxi falta da, hori egia da. Bueno,
Baina, bueno, erantzungo dizut nire oporrak, nire planazani, badakizu nora joango naiz oporretan. Ui, beldurra ematen dit. Bai, barre egiten du, beraz... Lizarrako kanpinea. Ez. Bale, Euskal Herrian dago? Leku hau? Euskal Herrian dago... Kanpin bat da. Kanpina... Agian. Kanpina. Egongo da. Udalekuak. Ez? Ez dira udalekuak. Kanpina egongo da. Zer da, musika jaialdi bat? Atortxu. Vale. Zaiaren 24tik 27 lakuntzan. Oso ondo. Nire bai igual juteko don, hau, ez dakit. Ikusiko dugu. Egun asko, etxerikan urruti. Jo, bueno. Musika talde dagoen? Bai. Ja, konfirmazioetan zerrenda ze luzea dan? Ze lokura. Ez dago aitzakiarik ez joateko. Bai, oso eskolarriko taldeanak, bueno, rock taldeanak. Baina zerbait gustatuko zaizu. Pixka falta zaigu, kartelera hortan esatizut. Piskat pop girlies falta zaizkigu. Bai, gays and girls falta zaizkigu. Gays and girls. Bai. Falta zaizkit bi. Bat, obviamente, nahiko zaila zena hemendikat. Eta bestea, obviamente, Eire. Ara. Ojalá, Uda hontan oso gutxi joko du, así que ezingo guza. Baina, bueno. Aurrerago. Arroba turtxu bilatzen nahi guzu eta hola agenderik eta, no seke. Hori da, deitu. Instagramen eiretik da eza? Abildua eiretik, hortxe mezutxo bat, eiresa eta eiremari, esateko atortxun jotzeko, eta... Gu jarriko du Gays and Girls pixkat. Claro, egia da, publiko guztia. Ojo, naizen gaudenez, eta naiz babesleetako bat izan da, suposatzen dut, naiz gune egongo dela, Bai, egongo da. Pantalla erraldi batekin, bai. Jo, eta artista edan antzat. Lekun bat egon berda, jende sartzeko, ez da. Bueno, orduan guk etxe barruan egingo ditugu lanak, Eirek bere lekua izan dezan atortxon, baina ni hasi naiz hemen oporreta zizketan, eta hori ez da gaurko gaia. Guk Arkakusorekin berez hitz egin behar dugu, bigarren kafeko galdera ofizialetako batek sortu diolako zerbait gertakariren bat bere bizitzan. Arkakuso, ze gertatu zaizu? Nirenez, baina guazen gogoraraztera, zeintzuk dira elkarrizketatuei egiten diezuen bi galdera? Bueno, beti egiten dizkiegu bi galdera hauek, lehenengoa da, ea nola gustatuko litzaieken edo nola irudikatzen duten beraien hileta, zilostean egiten den ekitaldi hori, nolakoa gustatuko litzaieken izatea, hori da lehenengo galdera eta bigarren galdera izaten da, etortzen balin bada zinema zuzendari bat eta esaten badizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekora, soilik kontatu dezakeela zure bizitzako etapa zehatz bat, galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuken. Horiek dira bigarren kafeko galdera ofizialak denboraldi honetakoak behintzat. Horiek buruan izan da, kontua da aurrekoan nengoela albisteak irakurtzen eta ara nonto doda aleututa. Geratu zaigu, Arkakuso izoztuta etxaren, Iruña esan duzu aurrekoan albistegia ikusten ari zinela eta han non topatu zenuen zerbait, baina une horretan justu zentsuratu egin zaitu internet sareak. Zer ikusi zenuen albistegietan? Espirituak izango dira. Ze kontua da, lehenengo galderarekin lotutako albiste bat, ikusi nuela, ez da beste oso ertxiki lotuta, baina bai baduela zer ikusia, bueno, galdera horrekin pixkat buelta ematen zaio, nola aurre ikusten dugu edo nola gustatuko litzaiguken ikusta. Eta askotan, azaldu da norberak bizitzearena, ez? Ez uraragitan, eta bizirik. Bizitzarena ikustea nolako izango zen. Pues bueno, ez dakit bere plana izango zen edo, ez? Baina, barra egiten dut, grazia egiten dit, baina era berean beldurra eta ostras. Txekiaren Republikan, 98 urteko emakume bat hilda zegoela uste zuten eta ja feretroan. Hilkutxan zegoen. Esnatu zen. Ez. Zegoen hilda.
Ez. Parrandan zeon. Ez, bale, a ber, txoin, galdera asko dauzkat. Zergatik pentsatzen zuten hilda zegoela? Zeinek pentsatzen zuen hilda zegoela? Medikuek ere alaxe Zenek eman zuen hiltzat. Claro, medikuek ala pentsatzen zuten. Bi, zenbat denbora egon zen hilkutxan, eta zenbatera esnatu zen, eta 3 norbait zegoen inguruan esnatu zenean? Bai, a ber, hasiko gara atzetikan aurrera. Bai, Kontua mesedez. da tanatorioan, pues egongo zela hor espositore moduan, eta hor bat batean, ireki zituen begiak. Bai, ama, zuzarki emateitzu. Claro, ze susto, gainera ze susto bat batean, bai berarentzat eta bai bere ingurukoentzat. Claro, era berean, forenseak esan zuen hilda zegoela emakumea, pues kalera bota dute, eta gainera ari dira nolabait hori ikertzen, ze negligentzia mediku bat da, ez? Osea, forentxe horren astek txarrena. Hor topatzen da lagun bat berarekin, eta hombre, zu, nun esan duzu dela, Txikiarra Republikan. Jarek, bueno, izu, Jarek, zer modun zure aspaldiko, Jarek, zer modun zaude? Ez diazu sinistuko, baino lanetik botana dute, Jarek barkatu, eta gainera, hildako bat ikusi dut, mamu bat ikusi dut, Jarek, tal. Bai, gaixoa, pena baten dit. Gaixoa Jarek. Gaixoa Jarek. Bale, osea, forentxe bat zegoen, hiltzat eman zuena, 80 piku urteko emakume hau. Bora, pentsatzen indemnizazioak. Claro, tanatorioan bapatean, Tanatorioa gaina garezia da, Abre tus ojos, mira hacia arriba, hori egin zuen. Eta, bueno, azkar batean eraman zuten ospitalera, eta verifikatu zuten ez zegoela hilda. Eskerrak. Eta soilik zirela adinaren sintomak. Ze gogoratu dezagun 88 urte zituela. Adinaren sintomak zer da? Hibernatzea. Hibernatzea. Hibernatzea enteratzea. Wow. Ez dakit, pentsatzen ari nintzen, sustoa zeinek hartzen duen gehiago. Emakumeak berak, esnatzen zara eta hilkutxa batean zaude. Jendea zuri begira. Ez, jendea zuri begira, batean aztoratuta ingurukoak, eta zuretzat ere, sekulako larritasuna, baina behiategi horretan dagoenak, eta lanean ari denak, eta beti isiltasuna duenak inguruan, ze denak hilda daude, eta batean hildako bat esnatu egiten da. Wow. Eta nola etzan esnatu prozesu danan? Ze, karo, hilkutxan sartun berda, jantzin berda, makillatu itea. Ordana etzan esnatu. Bueno, izango zen komaren bat, edo ez, koma egoera, edo horrelako zerbait. Claro, pentsatzen dut hor prozesu bat egongo zela, ez dela topatu zaitut goizeko 7etan lo zure oain, eta ara, amona hilda dago, ala, jazta, hilkutxara, eta, bueno, ez, emakume hori lehenago kakotxe artean lokartuko zen, eta badakizu zer gertatzen den duela hilabete batzuk, gure lankidea zen Irati Etxegarriak jarri zidala pelikula bateko trailerra. Pelikula da Jane Doe, horrelako zerbait. Ikustakat, kriston pelikula da. Claro, kontua da, daudela uste dutez, aita semeak, baita forentxeak direnak, eta beraien, etxe estatu batuetan, edo etxe bat daukate, eta bertan autopsiak egiten dituzte, eta neska gazte bat iristen zaie gau batean, gainera, beldurrezko pelikuletan beti gertatzen den bezala, egun horretan ez zeuden 28 gradu zeru urdina eta eguzki izpi goxoak ez, gainera euritan, ekaitza, dena horrelako giro grisa, eta iristen zaien neska gazte baten gorpua, eta autopsia egin behar diete, eta hori dena, eta bapatean desagertu egiten da, neska, autopsia maitik. Eta, klaro, berez hilda dago. Nik ez dut pelikula ikusi, nik ikusi dut trailerra. Trailerra ikusi nuen hemen, goizeko, ez dakit, 10 izango ziren, argi guztiak piztuta, nere lankidetaz inguratuta, hau da, etzen dinatu zinen, ez? Misteriotsu bat. Etzen horla giro, intrigazko giro, horrela inotxu bat. Eta hala ere, beldurtu egin nintzen. Bai. Zeharo, eta orain hori esaten ari zinela, hori neukan buruan, denbora guztia. Zuk pelikula ikusi daukazu? Bai, eta gomendagarria da? Bai, esango nuna dala. Osa, baina tipikoietako bat, la autopsia de Jane Doe, nolako zozeak izena. Eta
neinken un espero gauz hondikan, zeolako peliak beti dira hor bakizu produkzio txiki kutre xamargatzeianak gehienetan, eta hau, bueno, nahiko ondo, egia esan, eta gustatzen pelikula, bildur handia ematula esango non. Osa, bildurgarria da, benetan. Gorpua desagertzen delako. Ikusi duzu TikToken orain, bueno, nik Instagramen ikusten ditut, nola ez daukadan TikTok, niri TikTokeko gauza barregarriak eta iristen zaizkit aste bete beranduago, Instagramera iristen direnen, baino badagoela horrelako trend moduko bat, zoazela gidatzen, eta atzean norbait dago, eta ez, baina ez dago izkutatuta, Vale, kontua da, dela orain arte, funerariako autoak gidatzen zituen, eta orain Uberreko gidaria da. Eta orduan jendeak atzetik ikutzen dio, esateko, gelditu hementxe iritsi gara, eta orduan sekulako susto hartzen du gidariak, zekaro, orain arte ohituta dago, berez ez, da sketch moduko bat, ohituta dago, hori, hildakoak garraiatzera, eta orain bizirik dagoen jendea, eta sekulako grazia egiten didate. Ez, ni batzutan gidatzen noa, eta askotan ikustezu hor erdiko, atzeko asindutako erdiko buruko gatxarrua, eta askotan sustu hartze pentsatzelako bapatian norbait da. Norbait da. Keston traumakat horrekin, ez dakit, nun ikusiko nolako txikitan pelikula baten hola, teite zala, hori mitikoa da, no? Susto hori. Boat, keston traumakat, eta askotan sartzen eskotxea, eta behitze, eta ez da bildurra, sustu hartze, eta ez dakit, zentua baina. Batut galdera bat horrekin lotuta, zuei gustatzen zaizkizue beldurrezko filmeak? Asko. Beldurrezko thrillerrak. Asko baino masokismotik. En plan? Ez. Gero keston hasi pasatzetela. Eginun epoka bat, hanbeste ikusten ditula, eta hanbeste gauza paranormal, eta Netflixeko beste krimenezko beste serioa egatatituenak, lagain berri zanula, ja, benetan, gaizkienetan jartzen hanbeste ikustea, ja, benetan, gaizki baratzen hon. Gauen berri zanun, horretik enaiz hain izan, baina. Nik beldurrezko pelikulak ezin ditut ikusi, orokorrean. Hau da, beldurra sorarrazi nahi dizuten pelikulak, sustoak dauzkatenak, jump scare deitzen dena, horrelakoak. Horrelakoak nik berez ezin ditut ikusi, noiz behinka, 2 urtez behin, baten bat ikusten dut, baina gero oso gaizki pasatzen dut, ikusi dut lagun baten etxean, mutilagunaren etxean, dana dalakoa, eta gero nire etxera itzultzerakoan, oeran sartzen naiz, eta gero beldurra ematen dit komunera joateak, beldurra ematen dit sofan egon eta bapatean esateak, orain logelara joan behar dut, eta norbait balin badago logelan, pasiotik korrika, beti, orduan, gaizki pasatzen dut, nerabe nintzela, gurasoek herrieta egiten zidaten, gian kuadrillakoekin beldurrezko pelikulare bat ikusi eta etxera itzultzen banintzen, itak beti esaten zidan, baina badakizu gero nola egoten zaren, zergatik egiten diozu hori zure buruari. Zergatik ikusten dituzu, baina gero aldi berean batzutan erakargarriak iruditzen. Morbosua dira. Zaizkit. Ordan, beldurrezkoak orokorrean ez, baina egia da true crime dokumentalak, edo misterioa daukatenak, thriller puntu bat daukatenak, pixka bat asmatu berduzunak, ez eriotza bat gertatu da, eta zuk ikuste bezala asmatu berduzu zein den hiltzailea, ez? Pixkat, giro horretakoak asko gustatzen zaizkit. Baina horrela beldurragatik, ez, egia zen. Zer da bildurra eman dizuena? Bildurran saliak izantaten epoka baten edo. Zer da, ikusten gauza, bildurgeina nik kestongarriakat, eta da, ez dakit, noiz hiltzan Michael Jackson, baina... 2009an. 2009an, hiltzan egunean, nire ama eta aizpa... Kainako 25. Nire eta urtetan. Egun hortan, gobatzen naiz, Michael Jackson hiltzala, nire ama eta aizpak esan zela, kar ordenagailua, bideoklipak ikusiko iteu. Eta ikusi nula thriller, eta hori zantzen erbizako evento kanoniko handiena, eta kuadriakoak gehatze ginean, hortako bakarrik, jartzeko pantalla aurrean, eta thriller ikusteko, eta kriston bilduranik, Michael Jacksonek, kriston bildura matit. Uztet, bizitzan bildur gehien bat iten gauza dela, Michael Jackson. Ez zinetan Michael Jackson. Ojo, badago, bueno, Judith, ez nortzen, zeukana, Genesi da. Badago bideojoku bat, deitzen dela Ayuwoki, eta saio baten duela. Ze gainera, doa mikrofonoarekin, orduan, soinuak egiten baldin badituzu, inkluso arnasa, orduan,
etortzen da Michael Jackson. Boa, tio. Ke horror. Bat, eta gertu zaizu hor, eta ematen du kriston sustoa. Baina, bueno. Zeon bideo konkretu bat zala El fantasma de Michael Jackson, zekan izena, eta ezan eserre esan edit kriston kutre bat, ate bat irekitzen da Michael Jackson fantasma zela atatzen anostek izertzan, porque ezak izekula iritsin izan ikustea. Eta, eske, jartzen ginen pantalla horrian, 7 urtekin, masoka moduan, hori ikusten, eta goatzen naiz, esnatzen itzala, goizeko 3 gauero, pentsatzen Michael Jackson saltuko zen ere gelan. Eski ez da la broma. Osa, benetan, rauma handi bat gandik kantonekin, osea. Badago Genesi dela orain aktorea eta drag munduan ezaguna egin dena, berak kontatu zen bainez, esakolako beldurra ematen diola baita ere Michael Jacksonek, eta orain, Genesi dago Espainia telebistako Tukara me suena programan, saio horretan helburua da, zuek beste abeslariak edo imitatu behar dituzula, eta orduan, gaurko saioan, horixe, batek egiten du David Bisbal, eta beste batek egiten du Beyoncé, eta beste batek egiten du Frank Sinatra. Eta kontatu zuen Genesik, parte hartzeko eskatu ziotenean, kontratoan jarri zuela, ez diotela jarriko Michael Jackson imitatzen. Bestela, berak ez dela telebista saio horretan agertuko, zain beste beldurra ematen dio Michael Jacksonek, ezin duela eduki inor inguruan, Michael Jackson bezala karakterizatuta, edo mozorrotuta. Eske, totalmente. Gertatzen zaizu. Eta nereko ereko da nahi. Osa, nik uste generazio hontan, zeta belanaldian, danok gaula trauma txiki bat Michael Jacksonekin. Osa, eski gainak gautatzen albiste pilo bat, nahiko turbiluak, ez da bere buruz, eta bere pertsonai buruz, bakinak baki. Baina ez dakit, osa, nik eske ez dakit esplikatzen sentzazioa. Eske ezinet ez da bere arpeia ikusi, eske ezinet. Osa, ez bizetan bere kantat entzungo, sentitzet bere espiritual eratzean jartzen dela, kanta bat jartzen bakoitzean. Entzuten ari gara, eske ezinet. Osea, pelos de punta. Eta Arkakuso, zuri ze pelikulak eman dizu beldur gehien? Pues begira, beldur asko gustatzen zaizkit, baina gehiago nola ekoiztuta dauden, osea, ja, teknikoki nola grabatuta dauden eta nola sortuak dauden, adibidez, Rek pelikulak. Oso nahi. Lehenengoa da. Eta el proyecto de Blair Witch ikusita dakazu. Bai. Hori ere bai antzeko bastante beldurgarria da. Bai, horrek niri ematen dit gehiago agobioa. Bai, lehenengo pertsona subjetibo hori da pelikula dantzat mortala da, neruzez. Gero adibidez, Rek ere ematen dit batzutan, momentu batzutan, ere barregurea momentu batzuetan agertzen denean La Niña Madeiros. Adibidez, agertu zenean, ze aktore berdina da gero zetaken... Mitoaroan montzena. Eta ikusi nuenean esan dion, ikerri nire lagunari, La Niña Madeiros. Zer diozu? Baina, nik maite ditut ere Expediente Warrenek. Que, por cierto, ezakit, entzuleak, ezakit enteratu zareten, eta zuek eire eta goiuri, baina, uste dut hildirela Warren bikoteak, edo... Hila daude biak ustet. Eta kontua da, euren etxearen parte batean, noan edo, bazituztela hor, rekisatzen joan izan diren elementu demoniakoak, edo positutako elementuak, eta egunero bitan edo ez dakitzen bat alditan joaten zen apaiz bat dena exortizatzera, eta tartean, zegoen vitrina batean itxita eta kartel batekin esaten zuena. Inoiz ez atera, ez giltzapetuta egotetik askatu Anabel Panpina. Ze Anabel Panpina existitzen da, ez da pelikulaetan bezalakoa, que por cierto, niri porzelanazko panpinak betidanik, baina komunioieko panpin hori ikusi nionetik, beldurra ematen diatez, edo zein momentutan geratzen dute. Ez, baina bizarralekoa ez da portzelanazkoa. Ez da pelutxe, ez da pelutxe, baina da trapuzko panpin. Hori da. Kontua da. Ez bakarrik atera dutela, baizik eta eraman dute turrean. Ikusi ez. Eta antza denez, diotenez hau da iturria TikTok, que ez da oso
Ai, joe, irudia. Erdiko hori zer da, supuestamente. Pelikula batekoa, edo ez dakit. Ba, ikusten ari gara, Anabel streaming bidez Turren, ezta? jarraitzen ez duzunentzat, ikusten ari gara Anabel Panpina, beldurrezko Panpinaren hiru irudi daude hemen, ezkerretan berez jatorrizkoa horrela omen da, trapuzko Panpina bat, horrek ez du beldurrik ematen. Xalagoa da. Ai, eta gero eskuinean pelikuletan ikusi dena, eta hau bai portzelanazkoa, eta pixkat beldurgarriagoa da. Eta zer ari zinen esaten, Arkakuso, hau tur bat egiten ari dela Panpina? Bai, eraman dute, atera dute vitrinatik, azteko, osea, guarren bikoteko emakumeak ez dakit nola ditzen den orentxe bertan. Uste dela behin alaban gizona dala Jabia oain gaur egun. Esaten, osea, azkeneko gauzak esan zituenak, gainera publikoki izan zen, ez atera inoiz, Anabel, osea, ez da hurbildu ere. Bueno, pues ala, eraman dute de tur. Eta zer gertatu da turra egitera joan den leku horietara? Pues justo, koinzidentzia, erre da etxe bat, Joder. zenbat preso ies egin dute, osea, justo egunero gau horretan, eta TikToken azaldu dena, hau ez dago verifikatua, ez dut verifikatuko, ez diot galdetuko, deituko Anabeli, eta esango diot, oie maja, non zaude zure biko. Badazpada, zaude estatu batuetan, geratua, joan etxe zurira, eta jazta. Baina antzadenez, Anabel is missing. Bai, zer? Panpina desagertu egin da? Korrikata da? Ez izu sinisten. Ez. Osea, zoze txungua datorrela orduan, ez da? Ai, ama. Bai, esan dizuna Anabel, osea, Warren bikotian, sotano, hortan. They lost Anabel, esaten dit Googleek. Bai, que fuerte. Anabel galdu egin dute. A ber, igual hau propaganda da, ze justo pelikula eta berda laster. Bai. Ezagin noiz, baina aurten, azkenengo pelikula dakoa Expediente Warrenena. Bosatzen dut Halloweenerako, ez azkenekoak bezala, edo ekainean. A ber. Ez naiz gogoratzen. Ikusten ari naizen, maiatzak 13. Anabel Monroetik, Connecticutitik hartu eta Louisianara eraman zuten. Maiatzak 15. Louisianan Noto Way izeneko etxeak su hartu zuen. Maiatzak 16. New Orleanseko 11 presok ies egin zuten Orleans Parish Prisonetik. Eta gero ondorizatzen dute hemen sare sozialetan. Warrendarrek abixatu ziguten. Ez ukitzeko Anabel. Akaso ere Anabel, niri beti Anabel esan bartu danean etortzen zait Anabelen deitzea. Agian ere da Trumpen eta Elon Muskerraren arteko ez laguntasuna bideratu duena. Barkatu, eske iriki dut link bat, esteka bat jartzen duena, badagoela bideokamera bat jarri diotela. Anabeli? Anabeli. Ai, ama. Badagoela, osea, topatu dutela, eta museoan dagoela, Warren's Occult Museum in Connecticut, eta han dagoela, eta orduan, bideo batean ikusten da, uste dugu bideo oraingoa dela, museora itzuli dutela Panpina, eta antxe dagoela, eta topatu dutela, Museo hori izategu dela munduko leku paranormalena, o jende asko jundala horre investigatzeta hola, nire galdera, zuek, imagina, oso esklusiboa dela ustet. Gomideuko hasi zuen jongo zinaten. Nika! En verdad. Ez. Ni ez. Zertarako, gaizki pasatzeko? A ber, ez dakit, zoze Palo Santo batekin baldin badare, Baina Palo Santoa, ojo, Palo Santoa ez da sanadorea baizik eta seiatzen du. Hori da. Ai. Hori da, osea, zuk energia ona balin badaukazu, Palo Santoak egiten du finkotu energia on hori, baina energia txarra balin badaukazu, horixe... Ostran, eramako guaki. Bueno, gero kontatu jozu bazpare. Ez, ni museo ontara enitzake joango. Badago baita ere etxe bat estatu batuetan esaten dutena dela, beldur gehien sortzen duen etxea, eta da, esperientzia bezala, zuk izena ematen duzu, eta ordaintzen duzu, eta tur bat egiten dizute etxetik, eta torturatu egiten zaituzte. Gutxi gora bera, daude gela desberdinak, eta batean paretaren kontra jartzen zaituzte, gero beste batean lokatza botatzen dizute gainetik, gero beste batean, hau da
Tortura. Tortura modura, baina jendeak egiten du ordainduara, ez dakit, Portaventuran dragonkanera igotzen den bezalaxe. Eta sinatu behar duzu, sartu aurretik, zerbait gertatzen balin bazaizu, hile egiten balin bazara erantzukizuna zurea dela, eta hor etxean ezarrez, eta hala ere, itxaron zerrenda omen dago. Nik ez ditut gauza horiek ulertzen. Zergatik pasa nahi duzu gaizki, apropos? Hor bakizu fizikoki zerbait ingo izuela. Anabelen sotanuan ez dakizu. Hora, ber, natesan, sugestioa da, energiak hori norbeak sinisteun gauza bat da, baina nila interaktiboa dian gauzak, horia planeuta dago, jendeak hori teu, nik gauzaiek ez, osea, ez ikutu nahi, ez, denai jakin ezer. Ez. Ez, gainera, aipatzen duzuna Goiuri, adibez, Halloween egunaren inguruan, eta diot Halloween, ze Espainiar estatuan asko areagotu den ohitura bat da, hemen gau beltza berreskuratzen ari gara, baina hori, Espainiar estatuan ere horrelako esperientziak egun honen baitan asko garatzen ari dira, eta gogoan dut TikToken ikustea, influencer hauetako bat, gonbidatu zutela horrelako esperientzia batetara, eta zuk markatu behar zenuen permanente batekin ezakit ze gorputzeko zeataletan marka bat bestek jakiteko edo ezakitzen margo fosforito edo zerbait jakiteko zenolako graduazioan eta intentsitatean sartzen zinen jokura eta jokura kakotun artean. Eske, ze nahi du hori? Zeba nahiko zenun hori? Neri koste egiten zait ulertzea, egunen baten nire psikologari galdetuko diot. Pentsatzen dut egongo dira hor arrazoiak jendeak behar duela adrenalina hori sentitu eta adrenalina beldurretik soilik sentitzen duela, edo ez dakit, ez dut esan nahi hori egiten duen jendeak beti traumaren bat duenik, baina hori entzapetatzen. Baina ez dakit agian repetitutako emozioak edo... Bai, egian emozioak azaleratzeak osatzen zaion jendea eta horrelako benetan egoera, mugetara eramandako egoera hauetan emozioak ateratzen dituena, eta orduan, ez dakit, zaila da ulertia, baina arrazoi batean berda. Osea, ni nola bizitza honetara etorri nintzen gozatzera, eta plazerera, eta gauza goxoak jatera, eta eguzkiaren goxotasuna sentitzea, eta igerileku batean egotean ere lagunekin, beste lagun batzuek parrillan bazkaria prestatzen duten bitartean, eta barre egitea, eta dantzatzea, eta niri nola sentsazio horiek gustatzen zaizkidan, eta plazeretik egiten dudan dena, niri beldurra eragingo diaten egoeratan egotea, gainera nahi dudalako, hori da, sufrimendua bakarrik etortzea. Ez da bila huer. Hori da. Etorriko zaizu. Etorriko da. Ez dut aipatu, baina Shaw pelikula lehenengoa iruditzen zait. Terrorifiko. Horrekin trama handia, Eske, horiek danak urte konkretu batu dira. You had to be there, esateana. We were there. Bueno, Arkakuso, etzen hau gaia, berez, guk nahi genuena, baino ederki aritu gara, gustora aritu gara zurekin, beldurraz hitz egiten, beldurrik sentitu gabe, oso gustora sentitzen garelako zurekin, eta zure estres mailak ea laizter murritzen diren horixe opa dizugu hemendik hori, eta besarka handi bat. Aio. Kuadrilla. Gu bagoa zentzule, baina astelenean hementxe izango gaituzue, egunero bezalako izeko 10 eta 5 eta gogoratu ekainaren 12an, ostegunean, arratsaldeko 6etan, bigarren kafearen 1000. Saioa ospatuko dugula. Adi gure sare sozialetara, agian gonbidapenen bat lortu dezakezue. Agur! Kid Calm and bigarren kafea.